Real Madridko jokalari honek bere biziko eragina izan zuen Linton Townen sorreran. Izena esaten badizuet, segituan asmatuko duzuet zergatia. Linton Towns zuen izena, bai. Linton Towns. Uan, Real Madridko baloncestoko jokalari da. Baina are Linton Towns. Linton Townsend, no? Luton Towns. Luton Towns. Orduan, baina gaude gana esan zin da izena, asma behar dut izena. Izenik ez geneukan. Linton Towns da, hoxe. Da, egia da. Bai. Hori da, egile dau da. Usek lehenengo aldiz, izan dula. Nire atzean dagoen Uztapide tabernak ere bere eragina izan zuen Linton Townen. Hauxe baitzen munduko musikak entzuten zituzten lekua. Raulek eta taberna badakabe, Uztapide taberna, eta hane orduan entzute zen roka, ez? Garai bateko, gaur egungo interneta, kaso, pixat gure anai zarragoen gandik jasotze genuen, ez? Batizkoak nola zorionez desente eroste zeben, Eta hamarkadako talde inglesa, The Church, The Camaleos, dalako talde batzuk estianak igualetzarenak korrientiak, o normalak orduan jendeek entzutea, gu entzute genuen, gure haiek hartu zituen, da pixkat ekarri zituen taberna, eta guk hortikan jaso genuen baita asko, ez? Askotan aipatu izan da, gaztetxeek euskal musikaren garapen eta zabalkundean izan duten eragina, eta ez da gezurra. Nire atzean dagoen Elizaren alboan zegoen Zestoako gaztetxeak ere eragin bizia izan zuen Linton Townen sorreran. Gaztetxe egitziak asko influitzi ziula guri ez, porque gaztetxean emanaldi asko egotezian. Gaztetxe bertan hasi ginen saiatze. Bai. Eta dana, sorrerako zea dana giratzezun gaztetxeen ingurua. Antxe elkartze ginen, antxe ote ginen, antxe ensaiatze genuen. Eta nola gogoratzen duzu ez, lehenengo kontzertuarek? Pare bat abesti berri indakuen, venga, joingo juta, venga, eta hoxe. Bi edo hiru kanto jotze ginen, da, ja, gehiago ez dazkau, berriz joko ditugu, bai, venga, bale. Ez geneukan ez amplikan, ez ezerre. Azkenean nik uste Linton Townen inguruan herri giroa sortu zala, ez da hori izan zala horretik baita ez, oso tirauta gauzelako. Oso gazti egin. Mila pila bat launtze zigun, da entortzean gurekin oantxe gu baino 5 urte zarra kotxia jarri zulako txakize, o furgoneta, ozean, Bartzelona joan nuen adibidez, R5 baten juzian bi zestuar, hola, de repente han azaldu zian da, zeite zuen da, etorratu R5 hau, oso herri giro politia sortu zen.